Ni bosta naiz. Ez dut erretzen, ez dut eaten, eta ez ditut inoiz droga probatu. Nire kuadrian biziposa jartzen nuena naiz. Nire bizitzako momentu zoriontsuena, nire arreban jaio zenean. Faltsukeriak gorroto ditut. Programan bikotekideak topatzea gustatuko litzaiake. Entzun duzue, inondik ere bikotekide bila omen dator. Maitasunaren atetik, 5 zenbakia barrura! Kaixo! Aupa, on! Zemoz? Ondo? Asian igual pixkat urduri, nervioso edo... Ego lasai ez da ezer pasatzen. Gogotxu. Zumaiarra? Bai. Ezta? Bai. 19 urte? Bai. Arraunean aritzen zara? Ibilitakoa. Ibilitakoa, bale. Handala 2 urte utzen. Vale, baina arraunlariaren naia nola betirako izaten den, ezta? Bai. Arraunlaria esango dugu, bale. Nene bihotzen nira matea. Esan dezu, iruditu zait esatea betzate, gustatuko litzaizukela, ezta? Bueno, basaiora etorri, jende berri ezagutu, eta akaso, bikotekide bat bilatuko bazenu, fenomeno, ezta? Bai. Gomendio honak emango lizkizuke txurruk. Hortan ze, ez dakit badakizu baina txurru etorri zen, eta bikotekide, bueno, batemat bilatu zenuen, txurru, ezta? Hori da. Ba, nik uste jarrera positiboakin egotia, topera egotia, eta azkenean demora tita pasatzen da, oza, super azkar. Beraz, disfrutatu, baina lehengo egunetik bukaren arte topera, eta aprobetxau, kristako aukera dalako. Amaia? Norbera izan da, osea, ni nahi dut ikusi zure izaera, osea, nahi dut hori ez, replika bat, bale? Osea, zu nolako atzean ikusi nahi dut, Osea, kopiak etzaizki gustatzen, bale? Momentuz... Txurrun iguala ezin behintzat. Ez dizugu izenik jarriko. Momentuz guretzako izango zara, 5 zenbakia. Ongi etorri, hartu zure lekua. 5, arroxa.